Adibide honetan, ikusiko dugu nola txertatu lanketa osagarri horiek ikasle bakoitzari. Gogoratu estekak direla, bai. Lehenik eta behin, noski, lanketa osagarriak wikia zabalduko dugu, ikaslea aukeratuko dugu, eta editatu sakatuko dugu. Orduan, ezabatuko dugu, lehendik zeukana ikasle horrek, lasai, ze hori ez da galtzen, hori wikiaren memorian geratzen da, eta lotura edo esteka berria jarriko diogu. Lehenik eta behin, testoa idatziko diogu, testoa idazten diogunean, egin behar dugu esteka txertatu. Orduan, nik orden batetan egingo dut, baina, beste orden batean egin daiteke. Horriak asuntan iztegia.net txertatu nahi dut, horren esteka, egin dut horria zabaldu, kopiatu dut helbidea, eta orain hemen, gero sakatuko dut katebegia duen ikonoa, ikono horrek emango dit aukera hoxe, nik aukeratutako hitz horretan hiztegiaren esteka sartzeko. Hor txertatuko dut lehen kopiatu dudan helbidea, bai? Eta hortxe dago. Aldaketa gordeko ditut. Eta hauxe da, ikasleak ikusiko duena hurrengoan wikian sartzen danean. Berak klikatuko du, guk esandako lekuan, eta zuzenean joango da guk nahi dugun horri horretara. Bai? Lioso xamarra dirudi, baina ez uste hain zaila denik, kontua da estekatzea, bai? Eta esteka horiek egiten asmatzea.